Nik, eta denbora gehiago hartu izabenez, nik labur ekarri dut azalduta. Eta ongoan be, Maitek aipatu den moduan, Txatxilipurditik nator, orduan, topaketa honein markotik kanpo kokatzen ez. Alde batetik, aipatzea, kokapen modura edo, bere garaian Arrasaten bauela ekimen bat Arrasatek ezi, zala nolabait herri ezitzaien filosofia herrian bertan garatzeko oso proiektu potente bat, herriko eragileak eta teknikariak oso errotuta eusen ekimen bat, eta baitxa nolabait harremanei, Oskarrek esaten zabenan aritik, harremanei, ni bestot bihar hiru mikrofon. Harremanei, indarra ondixan emuten sotzian ekimena zan, ez? Alde batetik, nolabait hori, oindala 8 urte, edo 8 urte izango die nolabait bertan bera gelditu zala, eta Txatxilik bertan talde motorean parte hartzen zaben, eta basaukon kezka moduko bat, ez? Nola hasi berriro, herri ezitzaien filosofia, herriratzen, eta hori maigaineratzen, ez? Eta, ikusten gendun, gaur aurkeztuko duten ekimena, interesantia izan alzala, eta, oinherri herri ezitzaien sarian da zen herri zendako nik uste dut baliagarri izen lehiken ekimen badala, ez? Ikusten zan hori, beste leku batetik eraikitzeko beharra zauela, eta modu xume baten ikusita, udala igual esatorrela bat, pixkat filosofia honekin, edo, baina bai gure eragin esparrutik, bai gure gandun, alia jartzea, ez? Orduan, eta ikusita, oinherrik berak hirigintzako liburuxka kaleratu zauela, eta gure egunerokora ekarrita, eta errekarekin daukogun harremana ikusita, ez, egon basa eta Arrasaten, errekaren zati handi bat herri azpitik pasetan da, ez da ikusgarria, eta nolabait, horrek, adibidez nigan eukidoen eragina, ez, erreka bizitzerako orduan, ni deba errekan, ziurrenik sartunaz, behin, baloian bila, eta jazta, ez? Eta horrek nolabait, herritxarrak be, urrundu ditzen ditu errekatik, ez? Eta ikusten gendun, igual zerbait sortu alzala errekan bueltan, ez? Eta, hasi ginen, erreka garbiketa, ez? Bergara. Bere garaian mankomunidadia hasi izan martxan jartzen, saiakera desberdinak izan ziren, eta Bergaran aurten 10. edizioen dabe. Eta esan gendun, Txatxilitik ikusten dugu, hau, honek, izugarrizko potentziala daukola, ez? Alde batetik, balioan transmisiorako, herritarren pertenentzia areagotzeko, gure inguruan daukogun ingurunena naturala ezautzeko eta honen zaintzan kontzientzia hartzeko, ez? Soilik ezagutzen dena zaintzen dalako, ez? Ez badago ezagutzen, eta nigandik hasita, ez? Oso harreman nolai dispersu eukidot deba errekakin, eta hor hasi ginen, ez? Igual, buelta bat emun eta erreka garbiketa, ez? Askotan da, erreka garbita, zenba kilo atara die zabor, ez? Baina ikusten gendun, auzolanak berak, basaukola potentzialidade bat, ez? Kiluetatik aratau, basauela harremanei leku iten sotzien ekintza bat izan alzala, errekarekin harremana estutzeko aukera ematen zabela, eta benetan Txatxilipurdik sinisten den balore ezitzaile horrek be maigainean jartzeko eta transmititzeko aukera zala, ez? Orduan, aipatu duten moduan, Bergarako 10. urte hurrena zala kontutan hartuta, esan gendun, Txatxiliko bi fan ginen Bergara, elkartu ginen, eta hasi ginen, eta zelan nintzen duzu, eta zelan antolatzen zarete, eta zeratik ez dugitzen Baiarako erreka garbiketa bat. Eta hasi ginen, nolabait buelta batzuk emuten, jendia identifiketan herri desberdinetan, telefonua hartu, ez orduan nolabait sortu ziren bi eskala, ez? Baiara mailako eskala eta herri mailako eskala. Baiara mailako eskalak zertan laguntzen dau? Eukialdauen oihartzun, komunikazio eta nolabait bultzada hori ematen,
Eta aldi berian bebai, ikusten genduen hori, tokian toki eta herriak bakoitzak bere izaera daukonez, tokian toki antolatzeko modu desberdinak kabideukiela Baiara mailan herri desberdinetan garatzerako orduan. Orduan, ikusten genduen alde batetik batasunak garrantzi ikaragarria eukela eta aldi berean tokian tokiko egiteko moduak balio hartzen zabala, segisa da herri batzuetan antolatu diesela erreka batzordeak eta nolabait horrek bai izen diesela harremanetarako espazio, baina aldi berean ikusi dugu herri txikisetan beste klabe batzutan funtzionatzen dela, eta horrek leku euki dau. Arrasaten adidez, norbanako eta eragilez osatutako erreka batzordea antolatu dugu, eta iruditzen jaku bebai horrek badaukola potentzialidade bat bebai, gero pertsonen gana iristeko eta pertsona horiek ekimenean bertan parte hartzeko. Eta orduan, holan hasi ginen, bunberada modura, eta gisa esan, eguna heldu zala eta 600 pertsonak parte hartu zabiela Baiara mailako auzolan baten. Debagoienan gaur-gaurkoz Baiara moduan planteatzen den ekimen bakarrenetarikoa izango da. Eta horrek, nolabait, postu itzen gintzuen, ez? Gisa da, gero, guk udalarekin eduki dugun harremana eta Baiara mailan gure gendun herri ezberdinak inplikatzea, ze askotan tendentzia da kolore politikoagatik, identifikatzea ekimen bat edo beste, ez? Orduan, gure Baiara zentzu horretan anitza da, eta ikusten genduen, horrek basaukola erakargarritasun edo irisgarritasuna bultzatzeko lekua edo, ez? Esto bier eixo, Gero, nola eraman genduen aurrera edo, ez? Erreka batzordeak aipatu duten moduan, erreka batzordeak sortu genitxun, bertan tramo arduradun ezberdinak, bertan parte hartzen zabein norbanakoek tramo arduradun bat esleitu eubien, eta gero, egunean zehar, egisa da gozada bat izan zala, egisa da badauela jente asko kuriosidade handixakin, kasu honetan Arrasaten, baina Bergaran bebai dakigu arrantzaliak badazela, orduan horrek nolabait eduki pedagogikoa bebai sortzeko aukera ematen dauela, errekan dauzkogun landarak eta espeziak bebai ezagutzeko aukera ematen dauela, eta Arrasaten bebai badaz ingurumenean eta errekan aritzen diezen pertsonak, eta horrek fitxau genitxun bebai, pixkat gure bide laguni izateko erreka batzorde horretan. Orduan, izen ematia Baiara mailakoa izen zen, eta bakoitzak elkargune baten izena emuten zuen. Adibidez Arrasaten 3 elkargune ezberdin eusen, eta egunean bertan elkargune horretan, igual pasau, Petetia? Arrasaten adidez, 280 pertsonak emun zabien izena, eta 3 gunetan elkartu ginen, ez? 100 piku ikusten duzu ez, nolabait aur nerabe eta gurasoak elkartu ginela bertan, eta nolabait egun oso politxa izen zen, orokorrean bebai emozio positiboak nolabait eragin zitxun, eta horrekin fatia etxera emun dau, datorren urterako eguna adostuta eukitzia, urrian 14an egingo dugu berriro Baiara mailako auzolan hau, eta hori, ez? Eta, pixkat balorazioan iten genduna da, orduztik Arrasate eta Debagoiena garbiagoa dagoela zentzu guztietan. Eta igual aipatzia bebai, ez? Nolabait, Goiena komunikabideak bebai markagintzan lagundu gindula, eta horrek bebai, ez? Goiena bera da, igual, Baiara mailako eragile bakarra, ze gainontzeko adide oso frakzionatuak edo herrikakoak, eta Goienak berak badauko ikuspegi zabal hori, ez? Orduan, hori nolabait eragile horrek egin dauen lana aipatzekoa da. Eta, hoxe.
Iruditzen jaku dela ekintza xume bat oso egingarrisa, oso harremanen tan eragiteko eta egisa da, lehenengo edizioa izen da, nolabait heldu garenera, baina gira da, bide horretan bai kontzientzia jarri behar dugula beste espazio batzuetara iristeko, eta datorren edizioan, ziurrenik, beste geruza batzutara iristeko ahalegina egingo dugu, eta hoxe. Bueno, ikusi dut, ekintza komunitarioa aurrera eramateko igual autetxi edo politika egintzatik, teknikarien ikuspegitik eta igual eragile edo herrigintzatik. Orduan, Oskarrek markoa jarri digu, guk adibide batzu jarri ditugu, eta guk espero duguna da, gaurkoan entzundako hau baliagarri izatea, eta ziurrenik garai hauetan aizeate hurrengo legegintzaldian begirada jarrita, eta guk bai horretxerako lan bezala, edo proposamen bezala utzi nahiko genukena da, hau garrantzitsua baldin bada, gaurtik hasi behar garela pentsatzen, ez? Hurrengo legegintzaldirako, ze perfil beharko genituzken, ze baliabide, ze egitasmo beharko genituzken aurre ikusten behintzat hasi beharko genukela, legealdi berri baten ilusio eta indarrarekin, igual gauza hori beste bultzada bat gehiago emateko. Eta hortxe uzten denik hori, etxeko lan modun. Eta ez dakit nahi dezuen galderarik egin, denbora juntzaigu egia da zazpiterdik esan genula. Orduan nahi dezuena, norbait galderak egin nahi baditu bota. Bai? Bale, motxa. Ondo, Jose Mari. Eta bemarrak, posten nahi zein dezuen prozesuaz, zorion da, eskerrik asko. Mandan astean nintzen duten bilera oinarrirekin, prozesu parte-hartzaile horietan, aurrein nolabait tokia egiteko asmoa duzue, zuek bemarrak eta itziartarrak, eta nola ikusten dut hori, motxio nola. Betu, egitza esan diot gileni, hauek aizian nian zehatzen dut, urrengo legealdirako. Eta horretan eraben sailak, gurite ban pasatzea eguna da, egitza esan, ni aurreko legealditxan ez negotzi izan nintzen, baina oposizioan eta batez eitziarko taldera gilean aritu nintzen. Eta administrazio publikoa batzutan, nik uste orokorra izango ala, baina 20. mendian dago gauza askotako, eta deban behintzat, pasatez eguna zerbitzu batzu daude, 8.000 biztalentzako beste, esan nahi da musika eskola, eta gizer, oso gariztia atatzen dira, nire gaina guasuneko zea pixkatu biltzen ezera. Eta, holako, ez dakit, teknikari aldetik eta, irutzego, behar zehat badagoela. Eta adibidez, Zumarriko partaietza prozesu hartan, umei eman, ingen saioa eta horrekin, gilenek aipatu bezala oso galditxarra entzun, eta pena izan zen zeban, metorzean sortzi 10 bat ume edo. Eta pixka gaina prestatu genuen, behaientzat moldatuta, egiteko moan, bi dinamizatzaile ibilizean behaiekin. Baina, gehatu zitzaigu pixkat, zea gazio gozo hori, batzu parte hartu dute, baina zea. Eta orduan asmoa deu, basaten oinarri, eta ziber deu pixkat ikuspegi, aurren ikuspegitik eta bestetik, azkenean zea orokorra dala, herritar guztiak hartu berdiala kontutan. Baina asmoa bintzat, hori pixkat. Nik udago genuen jarraitzea opa dizuet. Eta gero, pixkatu horrekin lotuta, opera erakutsi duzu, jaionei askotan esaten dion. Oinarri 10 urtea zizala. Eta pasaian, nik uste dut, erramandala pixkat teknikari hauen euskorkeriari esker batez ere, eta gero haien inguruan lortu duten konsenso hori ikastetxea politikariak atzitik eta herri eragileak eta horregatik dut egituz. Eta netzako adibide edarra zarete, egiten ari zareten hori segurazki erronka dozazute guaintik, hobetzeko, egiteko, erronkak hor daude beti, baina egiten dana partekatzea oso importantza da. Oinarri, legealdi honetan, ireki
hezkuntza publiko komunitarioa, nerabeak, eskola kirolaren aldaketa eta horreta bat egin ditu, baina eta hori denak oso importantea dira oinarriarentzat, baina batez ere hau eta nerabeen parte hartzea bere dantza bizkat bere gai garrantzitsuenetariko bat, eta zuek egiten zen, hori eta importantea egiten zen, zuk erakutsi duzun papel hori astintzea eta ausartzea, eta bere denbora maitek esaten bezala, bere denbora eta bitartekoak eskaintzea honi oraina eta etorkizuna delako. Berez, zuek, zer moz ondo? Papel astintzeko prest? Astintzeko prest. Bueno, eta iker, zoriontzea, eta zuri esatea oinarri komunitatea da. Ez? Administrazioa, hasi da, epatu da administrazioa, baina eragileetatik, hezkuntza formaletik, transformaletik eta administraziotik, ez? Komunitatea da. Aipatu duzu batzutan, iruki hori ezin dela gozatu. Eta zuek herri eragitzea tiratu duzu, ez? Albiztaren zain, egon gabe, azken herri ezitzaile bat, ezin da guztiz egin irukiko erkin guztiak osatu gabe, baina bai, bultza daitekela, ez? Zuen kasuan eragileetatik, ez? Eta txatxe dipurdire hori hasi dut izan. Ez? Hori datu ez, ez? Atento. Bueno, kualitatiboki importante izan da gaurkoa. Bai, kuantitatibo. Aipatu ditu ikerrek kiloa, kaso zenba kilo bildu. Kiloi ez du garrantzik emango. Ez dago ekintza bera da izan importantea. Grabatuta gelditu da, eta ez dago eredugarria izan da pizkat aipatu duzuten guztia, eta honi oso posible batzea. Eskerrik asko. Kantitateana perspektiba kontua da. Seguru debako hemenengo baldin bazan Mutrikuko alkatea, bion izenean esango gendula eskerrak ematitugula Ibaian gora aztegatikan eta batez ere Mutrikuko alkateak eskertuko lioke, ze dana Mutrikuko ondartza batera sartzen da, eta beak ordaintzen du, eta beti horrekin dago. Beitu? Konta hori partekatu. Bi eskualde. Bai. Venga, va.